Orain dela hilabete batzuk jakin genuen, Mikel Llorente Hondarribiarra izanen zela, Real Uniongo lehen taldeko entrenatzailea, dagoeneko, hasiak dira lanean, 2024-25 demoraldia prestatzen, aurre demoraldia martxan da, eta horren inguruan solasteko eta Mikel Llorenteren ibilbidea ere errepasatzeko, Stadium Galera hurbilduko gara ikusi duzen bezala, eta hementxe gaude, Mikel Llorente berarekin. Kaixo, Mikel, zer moduz? Kaixo, ondo, ongi etorriak. Berdin, eskerrik asko. Hasiko gara lehen galderarekin, lehenik eta behin aipatu dugu, urrengo demoraldi berria prestatzen hasiak zaretela, zu ere berria zara, hemen, Real Uniongo entrenatzaile moduan, eta ez dakit nola joan diren, lehen egun horiek, ze giro dagon, ze esperientzia hartu duzuen egun hauetan? Egia esan, kluban erekin kontaktuan jarri zen momentutik, egun intensoak izan dira, lehenengo pixkat plantilla eta perfilatzeko, gutxi poliki jungea, gutxi gora bera plantilla izten, oaindikan sentsazio daukagu 3-4 jokalari oaindikan iristeko daudela, eta orduan, lanean topera, baina egia esan lehenengo sentsazioak onak izan dira, ez? Bai klubarekin lehenengo kontaktu horretan, baita jokalariekin, eta lehenengo saio horietan ere sentsazioak egia esan onak, bai gu estafa ilusio handiarekin gaude, eta sentsazio daukagu jokalariak ere, proiektu honetan ilusio handiarekin daudela. Aipatu dugu orain dela hilabete batzuk jakin genuela, zu izanen zinela, 2024-25ko Real Uniongo lehen taldeko entrenatzailea. Nola hartu zenuen eskaintza hori? Ez dakit nozbait ere, edo espero zenuen, edo nozbait ere amets egin zenuen, honekin? Egia esan nik urte asko Hondarribin honez entrenatzaile modura, 14 urte izan zianan. Gero nire bizitzan erabaki potente bat hartu nuen, zaten nik lan egiten nuen fabrika baten, hemen Irunen, eta nire helburua entrenatzailea izatea zen. Jakinda oso zaila zala. Madridea jo nintzen nire azkeneko nivelateatzea, eta ordutik aukera auki nuen Suizara juteko, bigarren entrenatzaile modura, geroan Suizatik bueltan 6 urte Errealean egin ditut, eta Realeko etapa amaitu ondoren, aukera hau agertu zait, eta egia esan niretzako aukera oso polita da, ez? Duela 8 urte erabaki bat hartu nun momentu hau iristeko, ez? Eta momentua iritsi da, eta orain gure esku dagoen guztia egingo dugu proiektu hau aurrera ateratzeko. Ederki. Hemen, iaia etxean zaude, etxean bezala, ez? Hondarribiarra zarazu, eta Real Unionen entrenatzaile moduan egotea, esatze dut, etxean bezala egotea izanen dela, ez? Edo, nola sentitu duzu? Azkenen etxetik oso gertu, hemen Stadium Galera askotan etorri nahi zaletu bezala partiduak ikustera. Eta lehenengo egunetikan galeko atetik sartzen zeanen, aurpegi ezagun asko ikusten dituzu. Eta horrek azkenen lasaitasuna emate dizu, sentsazio daukazu konfiantza handia daukatela zugan, zu zerela pertsona egokia proiektu hau aurrera eramateko, eta hori sentitzen da, ez? Lehenengo egunetan sentitzen da, zure inguruko pertsonak lasai ikusten dituzu, konfiantza daukatelako zugan, eta egia esan horrelako erronka garrantzitsu baterako lasaitasuna ematen du hori. Aipatu duzu lehenago, zure entrenatzaile ibilbidea nola joan zen, gutxi beti, baina gehiago edo xetasun gehiagorekin kontatuko dugu orain, aipatuko dugu 14 urte baino gehiago daramazula entrenatzaile moduan lanean, lehenagotik ere jokalari bezala aritua zara. Ez dakit nola ematen den paus hori, ez, jokalari izatetik, entrenatzaile izatera, erran duzu, zure ametsa hori zela, nola hartu zenuen erabaki hori, nola izan zen aldaketa hori? Oso natural izan zen, ez, nik gazte nintzenen Realeko kategoritan jokatzen nun, eta behin Sansen jokatuta demoraldi erdi bat bigarren B mailan, abenduan zehituta bueltatu nintzen Hondarribira, herriko taldera, eta han urte erdi egin ondoren, gero ja naturalki klubak eskaini zidan gogoan eukan infantilak entrenatzeko, eta han pixkat hasi nintzen bi gauzak batera egiten, entrenatzen nuen infantila eta momentu berdinen jokalaria nintzen División Honor regionaleko taldean, eta gustatu zitzaidan, eta esan dizudan bezala, 14 urte Hondarribin, bat Suizan, 6 Realen, osea, ja urte asko dira, ez? 20 urte baino gehiago ja bankillotan,
eta aurretik ere, Hondarribin hasi aurretikan, nik 16-17 urte nitunen, orduan Hondarribiko ikastolan ere, eskola kirolan ere, entrenatzaile modura pare bat, 3 urte egin ditun. Osea, ja urte asko dira bankilotan, eta egia esan, gustuko daukat, eta orain aukera profesional hau, espero dugu aprobetxatzea. Aipatu duzu, lehenik Hondarribian hasi zinela, herrian bertan, hor, kategoriak txikiagoak izaten dira normalean, baina ezakit entrenatzaile izateko modua edo lan egiteko modua beretsua den, edo zerbait aldatzen den, nola bizi izan zen itxun lehen urte guzti horiek? Egia esan, kirol arloan ez dauka zer ikustekorik ez. Azkenean helburuak Hondarribin desberdinak dira. Askotan Hondarribiko helburuak ez dira kirol helburuak, baizik eta herriko jendea kirol egitea. Eta hemen helburuak desberdinak dira, ez? Hemen helburua badakigu zein den, asteburuan irabaztea, ez? Baina gero pertsonen kudeaketa hortan, sentsazioa daukat desberdintasuna handirik ez dagoela, ez? Egia da hemen pertsonak helduagoa diala, agian ego aldetikan igual beste ego batzuk dituzte, o beste kirol arloko beste ikuspegi batzuk dituzte, helburu batzukin pausoak emateko beste maila batzutara, igual Hondarribin hori ez, baina azkenean pertsonak kudeatzea berdina da, ez? Real Union entrenatzen dituan jokalarik edo bere garaian Hondarribin 14 urteko, 15 urteko jokalarik pertsonak dira, pertsona guztik arazoak dituzte, bai askotan familia arloan o pertsonalki, eta nik uste kudeaketa hori antzekoa dela, eta gure intentzioa beti da lehenengo pertsona horregan konfiantza sortu, gero profesional arloan ahalik eta errendimendu honen ateratzeko. Aipatu zuen azken hori ez, aintzinera eramateko pensatzen dut herriko taldean aritzeak ere lagundu izan dizula, edo horrek ere oinarri batzuk, oinarri sendo batzuk ere jarri dizkizula, gero horrelako entrenatzaile izateko, edo aipatu duzuna ez, pertsonalki ere jendea hazteko ez soilik kirol arloan. Bai, egia da, Hondarribin entrenatzen zuten baliabideak entrenatzeko diranak, momentu askotan eskaxak ez, zela ikutsi entrenatzeko, jokalari kopuru bajua entrenatzeko, eta baliabide zai horietan sentsazioa daukat entrenatzaile bat hasi egiten dela. Eta gaur egun baliabide hobeagokin eroso sentitzen zea, ez? Bere garaien zailtasun horietan gaitasunak dituzulako ere denboraldiak eta taldeak aurrera ateratzeko. Horren ondotik aipatu duzu, Suitzara joan zinela, bigarren mailako talde bat entrenatzeko aukera izan zenuela, bertzen maila bat, atzerrian gainera, pentsatzen dut horrek ere, esperientzia handia eman izanen zizula, honitzik hasi izanen zenula, eta, esperientzia baliagarria izan dela, ez? Urte hauetan. Nire lehenengo esperientzia profesionala hura izan zen, eta bigarren entrenatzaile modura izan zen. Nik uste horrek ere beste ikuspuntu bat emate dizula, ez? Azkenen bigarren entrenatzailea zeanen, argi dago lehenengo entrenatzaileak protagonismo handiagoa daukala, zuk askotan atzera pausu bat emate duzu, baina bigarren planu hortatik gauza asko ikasten dira. Asko ikasten dira, eta hor futbol profesionalean jokalariak dituen beharrak ezagutze dituzu, eta hori horrerantzerako lagundu egiten dizu, gaur egun lehenengo entrenatzailea zeanen, pixka jakiteko jokalariaren beharra, jokalariaren demanda zeintzuk dian, ez? Osea, uste dut esperientzia hori futbol profesionalean eta atzerrian asko lagundu ziala. Aipatu dugu atzerrian izan zinen, pensatzen dut, lan egiteko modua hor ere aldatu egin zen, edo egokitu behar izan zinen zerbait desberdinera? Ez, pixka gure ideia eraman genuen hemendikara, eta nik uste dut gehiago moldatu behar izan zehala jokalariak, gu baino, ez? Behaiek beste ikuspuntu bat zeukaten, entrenamentoren beste ikuspuntu bat, han justo Italiarekin justo frontera mugan ginen justo Italiarekin, eta entrenamenduari buruz beste ikuspegi bat zeukaten, eta gu pixkat area joan ginen, gure ideiekin, eta pixkat hori aldatu nahian, ez? Osea, nik uste gehiago moldatu behar izan zehala jokalariak, gu baino. Horren ondotik, etxera buelta egin zenun, Realera joan zinen, eta hasiera batean juvenilekin aritu zinen lanean. Arrobiarekin, lehen ere pixkat aipatu dugu, Hondarribian ere horrela ibili zinela,
Arrobiarekin lan egiteak ere, bueno, zerbait erakusten du, ez? Eta uste dut gainera lan garrantzitsua dela. Etorkizunera begira horiek izanen direlako, ez? Goi mailan aritzen aldiren jokalariak. Egia esan oso lan polita da, ez? Exigentea, baina oso lan polita da, ez? Gazte jendeak lan egitea eta laguntza hori beraiei eskaintzea, beraien helburuak lortzeko. Azkenen protagonistak beraiek dira, ez? Eta gero sentsazio oso polita da, 16 urtekin entrenatu duzun jokalari hori gero ikustea lehenengo taldearekin debutatzen, eta sentsazio hori ere formakuntza aldetikan oso polita da eta asko betetzen dizu, ez? Zati gero beraiek protagonistak baloratzen dute, aurreko urteetan zu beraiekin egindako lan hori, ez? Eta hori azkenen eskertzekoa da. Eta guain, beste etapa honetan, hemen ja, formakuntza ere badago, zati gure helburua beti da jokalariak hobetzea, eta hori formakuntza da, nahiz eta adinean zarragoak izan, baina hemen egia esan beste ikuspuntu bat dago, ez? Hemen errendimendua argita garbia da, ez? Hemen formakuntza bai astean zehar, baina gero errendimendua lortzeko larun batetik igandetan eta emaitzak lortzeko. Errealan ere, bigarren ref mailako taldean aritu zinen lanean, nola joan ziren, urte edo denboraldi horiek? Ondo, 2 urte izan dira bigarren ref mailan, lehenengo entrenatzaile modura, eta egia esan, kategoria oso exigentea da, gure plantillentzako, ez? Oso plantilla gazteak zian, asko juvenil mailan oraindik zeudenak eta ja bigarren refen lehiatzen, kontestu oso zailetan, bigarren ref mailan, jende gaztearekin, eta horrek, zailtasunak lortze ditu, baina 2 urteak nik usteet emaitza aldetikan eta sailkapen aldetikan oso txukunak izan dira, eta jokalarian formakuntzarako exigentzi maila hori garrantzitsua da beraiek pausoak ematen jarraitzeko. Eta orain, Real Unionera ailegatu zara, lehen ref mailan, maila bat gorago, ez dakit aldaketarik nabaritu duzun dagoeneko, edo oraindik ere soberago izuen, edo lehiaketa hasten denean ikusiko denetan, ez? Zeintzuk diren aldaketa horiek edo. Aldaketak daude, ez? Zatik, sentsazioa daukazu, lehenengo taldea zehala. Lehenengo taldea zehala, zatik, Realen zaudenen gora bera asko daude jokalariekin, goiko taldeak dituzten beharren arabera, orduan jokalari mugimendua handia dagoan, ez? Eta hemen ja, talde itxi bada, egunero beraiekin lan egite duzu, alde hortatik, erosoago entrenatzaile batzentzat, ez? Taldea pixkat itxita egotea, eta gutxi gora bera beti kopuru berdinekin lan egitea. Eta sentsazioa daukagu, ja beste pausu bat dela, beste exigentzi maila bat dela, baina gu kontziente gea, exigentzi maila hori egunerokotasunean eduki behar dekula, ez? Gero, asteburuan emaitza onak lortzeko, eta hortan gaude. Aipatu dugu hasieran ere, dagoeneko aurre denboraldian zaudetela, prestaketak hasi dituzuela, entrenamenduak, eta lagunarteko batzuk ere jokatu dituzuela momentuz. Ze sentsazio daude, sentsazio positiboak daude, emaitza onak bildu dituzue, nola joan da? Momentu honetan emaitzak ez dira garrantzitsuena, ez? Pixka sentsazioa, taldea, danen artean ezagutzen jutea, hor aste bete egin Ingalaterran, Birminghamen, oso aste potente izan zen, lan egiteko kondizio izugarriekin, guztion artean baita konbibentzia hori ukitzeko eta danen artean pixkat ezagutzeko, nik uste aste oso polita izan zela. Eta, helburu nagusia aurre denboraldian, lehenengo gunean jokalari esan nien, helburu nagusia da jokalari guztiak alik eta saio gehien egitea. Inorrez bidean galtzea, lesio batengatik, orduan, kargen kudeak eta hori hainbeste partidukin momentuka zaila izaten nahi da, ez? Aste honetan partidu bat kendu dugu arerioaren arazo batzugatik, gaixotasunengatik, eta egia esan ondo etorri zaigu. Ondo etorri zaigu karga horiek banatzeko, ez? Momentu honetan, oraindik plantilla ixteko daukagu, orduan jokalari batzuk aurre denboraldian postutik kanpo jokatzen nahi dira, agian igual ez da egokiena. Gero, filialeko jokalari batzu ditugu asko laguntzen nahi digutela. Hemendik, beraien esfortzua eskertu, zatik nahi digute minutaje kudeaketa hori hobeago izatea. Batez ere, esan dizudana, lesiorik ez egoteko, ez? Eta lehenengo egunean, lehenengo jardunaldian Bartzelonan,
denak disponible egoteko, hori da garrantzitsuena. Aipatu duzu aurre denboraldean zehar, Birminghamen izan zinetela, egonaldia egin zenuten bertan. Nola joan zen edo zertarako bereziki baliatu zenuten aste hori? Esan dizudan, pixkat gure arteko ezagutza hori hobetzeko. Zati, guk askotan jokalariak ezagutu nahi ditugu, baina jokalariak bai staff ezagutu nahi du. Eta konbibentzio hori oso naturala, nik uste oso ona izan zala. Gero entrenatzeko, bai zelai aldetikan, gimnasio aldetiko, instalazio aldetikan, kondizioak izugarriak izan zian. Eta egia esan oso aste positibo izan zala guztiontzat. Hori, azkenean Aston Villarekin, Real Unionek Aston Villarekin duen hitzarmenaren baitan edo sortatu den kontu bat da, beraz, positiboki baloratuko dugu, ez? Momentuz Real Unionek eta Aston Villak duten hitzarmena, uste duzu hori garrantzitsua izanen dela zuentzat ere aurten? Nik uste dut hitzarmen hori, akordio hori Real Unionentzat oso ona da. Azkenean ematen dizkigute baliabide batzuk, igual maila hontako beste taldeek ez daukatela horrelako aukerarik, ez? Nik uste dut Aston Villa ilusio handioarekin dagoela Real Unionen proiektu honetan, laguntza interesgarriak eskaintzen ari direla, eta nik uste dut guretzako baliabide oso onak direla, egunetik egunera hobeagoak izateko. Aipatu zua urten ere, talde berria dela, jokalari berria unitz daude, eta oraindik ere agian baten bat gehiago etor daiteke. Hori positiboa da entrenatzaile batentzat edo bertzalde baditu puntu negatiboak erran nahi dut. Azkenean zuere berria zara eta agian denak edo gehienak berriak izatea alde positiboa du. Egokitzapena agian erresago delako edo bertzalde talde egonkor bat egotea jokalari, urteak daramatzaten jokalariekin ere baliatzen alda edo garrantzitsua da. Azkenen klubak eta estafaren artetik, hor elkarrizketa asko egon dira eta jarraitzen dute lehen urtetikan kontsideratzen deguna proiektu honetan jarraitu behar dutena, ez? Eta alde hortatik konten gaude, zatik nahi izan dituguna jokalaria jarraitzea, beraiek ere horrela erabaki dute, ez? Eta gero, klubak aurten nik sentsazioa daukat esfortzu handia egin duela ekarri ditugun jokalariak ekartzeko. Azkenean elkarrizketa asko ditugu gure artean eta perfil batzuk markatze dituzu fitxaketak egin ahal izateko eta perfil horietara jungeanen sentsazioa daukagu gure lehenengo aukera zirenak hemen daudela. Eta hori guretzako oso garrantzitsua da, ez? Zati askotan lehenengo aukera o bigarren igual askotan beste bide bat hartzen dute, beste klub batzuetara joaten dira eta jun bartzea 3., 4. o 5. opera batzutara, ez? Eta sentsazioa daukagu, klubak esfortzu handia egin duela lehenengo aukera horiek hemen egoteko eta lortu dugu. Alde hortatik oso konten gaude egin dugun plantillarekin. Zer bilatu duzue plantilla osatzerako orduan edo fitxaketak egiterako orduan? Zerbait berezia hola bilatu duzu? Pixkat, nik uste lehiakorrak izateko pixkat perfil desberdinak, ez? Bilatu behar dituzula, ez? Kontestu batzutan, postu konkretu batzutan, igual perfil oso lehiakorrak esperientzikin, igual 2. mailan, perfil baita jokalari euskaldunak, sentsazio daukagu horrek egunerokotasunean aldagela ere asko indartu egiten duela, eta gero perfil gazteak, ez? Perfil gazteak proiektzio oso onarekin, ilusio handiarekin, etortzen diala beste kantera batzutatik, eta, pixkan nik uste, nasketa, perfil horien nasketa hori, sentsazio daukat oso plantilla lehiakorra egiten ari garela. Aipatu duzu, Euskaldunak hemen edukitzea garrantzitsua dela, lehen ere aipatu dugu Harrobiaren garrantzia, lehen taldearentzat ere importantea dela. Ez dakit, fitxaketa berriak egiterako orduan, agian orain baten bat gehiago ekarriko duzuela, edo neguko merkatuan ere horrelako aldaketak gertatzen direla, Harrobiari edo bertzalde eskualdeari, ondoko Euskaldunei ere begiratuko diozuen fitxaketak egiterako orduan, edo hori izaten aldeen arrazoietako bat, edo, guretzako Harrobia oso garrantzitsua da, ez? Eta esan dizuan alen, ez? Momentu honetan aurre denboraldian laguntza handia ematen ari digute, sentsazio daukagu beraien errendimendua ona izaten ari dela. Orduan, jokalari horiek asko zaindu behar ditugu, ez? Beraiek argi eduki behar dute, asteburutan nun lehiatu behar dute, filialan izango dela.
baina nik uste dut beraientzako ikustea lehenengo taldean aukerak eukitzeko, aldituztela aukerak euki, bai entrenatzeko, o bai deialditan sartzeko, zeinek daki, denboraldia aurrera junala, bajak eta balin badaude, deialditan sartu eta parte hartzeko ere, nik uste konexio hori bi taldeen artean oso garrantzitsua dela, ez? Inkluiko jokalariak, Real Unionen gelditzeko, ez? Ja bukatzen hasteko, jakin nahi nuke, azken bi denboraldiak Real Unionek ez ditu sobera onak izan, edo, nahiko gogorrak izan dira, ez, aldaketa unitz, eta, momentu zailak bizi izan ditu Real Unionek azken bi denboralditan. Ez dakit, aurtengo denboraldiari aintzina egiteko ere, zuk nolabaiteko presioa sentitzen duzun, horren aurrean, edo, emaitzak onak lortzeko orduan, edo bertzalde, lasai zauden eta ikusten duzun ere, naiz eta, momentu zailak beti egonen direla, noski, denboraldian zehar, babesa jasotzen duzun eta babesa sentitzen duzun. Momentu honetan egia da aurre denboraldian gaudela, eta gero lehiaketa hasten denean beste gauza bada, ez? Baina gu oso lasai gaude, ez? Azkenen exigentzi handia ematen diogu, eman nahi diogu egunerokotasunari, entrenamendu bakoitzari, eta nik uste momentu honetan danak, bai kluba, bai jokalarik, bai estafa, danak ilusio handiarekin gaudela, ez? Eta ilusio hori transmititu nahi diegu jokalariei, beraiei baliabideak eman, gero asteburutan ondo lehiatzeko, ez? Eta horrekin, zaletuak bai ilusionatzeko, ez? Hor, batzutan jutentzea pasilloetatik eta ikusten dira argazki oso politak, estadioa, gainezka, beteta, eta gure helburua hori da, ez? Zaletua engantzatzea, identifikatutak sentitzea, taldeak egiten duen jokoarekin. Orduan, jongo gara poliki, pausuz pausu, helburuak askotan galdetzen dira, ez? Zein da taldearen helburua, ez? Gure helburua da, momentu honetan biharko saioa ahalik eta hoberena izatea, larun bateko lagun artekoa ahalik eta maila hoberena ematea, eta poliki ilusioa sortzen jutea, ez? Zaletuetan, eta zaletuen ilusio hori berriz berpiztea, ez? Eta ikustea, armailak oso identifikatu da taldearekin, eta guztion artean, nik uste danak elkar egon ezkero, oso indartsuak izango gara urtean. Eta azken galdera hori zen, zuk errandakoa, ez? Zeintzuk dira aurtengo denboraldiko helburuak, gutxi beti azaldu duzu, ez? Pixka lehiakorrak izatea eta, ahalik eta hobekien lan egitea izaten ala. Hori da, niri ez zait gustatzen ilusioa saltzea, ez? Ilusioa sortzea gustatzen zait, ez? Eta lanarekin sortzen dugu, lehenengo guk ilusio hori transmititu jokalariei, gero jokalariak gustora eta errendimendu emateko, eta egiten ari geran plantilla eginda, sentsazioa daukagu maila txikuna daukagula. Horrek sortuko du, gero emaitzen arabera, ilusioa zaletuei, eta esan dizudan alenez, danak elkarrekin sentsazio daukat gauza politak egiteko aukera ditugula urtean. Ederki, Mikel, eskerrik asko gurean izateagatik, zorte hona, opa dizuegu, zuri eta talde guztiari ere, eta adi egonen gara noski denboraldia hasita, nola joaten den aurtengo ikasturtea. Berriz ere, mila esker gurekin izateagatik eta zorte hon. Mila esker zure, venga jo.